Kaixo lagunok, eskumuturrean, mugikorrean, ordenagailuan edo sukaldean dugun labean erloju bat dugu, baina nola funtzionatzen dute erloju digitalek? Egia esan, oso interesgarria da zientziaren eta teknologiaren arteko kombinazioa nola erabiltzen duten ulertzea. Prest? Goazen! Zer da erloju digital bat? Erloju digital bat denbora zenbaki formatuan erakusten duen gailua da. Ez du orratzik, eta LED, diodo argigorlea, edo LCD, kristalikidosko pantaila txiki baten bidez erakusten digu ordua. Erloju analogikoek mekanismo mekanikoak erabiltzen dituzten bitartean erloju digitalek elektrizitatea eta elektronika erabiltzen dute. Nola neurtzen dute denbora? Erloju digitalaren oinarrian kuartzo kristal bat dago. Bai, naturan aurki daitekeen kuartzoa, baina hemen funtzio berezi bat betetzen du. 2 pausotan gertatzen da. Lehen pausoa, kuartzoaren dardara. Erlojua elektrizitatez hornitzen denean, kuartzo kristalak dardara edo vibrazio oso zehatzak egiten ditu. Adibidez, kuartzo piezek normalean segundu bakoitzeko 32.768 aldiz dardaratzen dute. Bigarren pausoa, vibrazioak zenbatzea. Gailu elektroniko batek dardara horiek zenbatzen ditu. 32.768 vibrazio iristen direnean, erlojuak segundu bat igaro dela erregistratzen du. Horrela, segunduak, minutuak eta orduak era zehatz eta fidagarrian kalkulatzen dira. Eta nola erakusten dute ordua? Erloju digitalek mikroprozesadore txiki bat daukate. Mikroprozesadoreak vibrazioak zenbatu eta denbora kalkulatzen du, eta ondoren pantailan erakusten du. LED pantaila baldin bada, puntuak argiztatzen dira. LCD pantaila baldin bada, kolore kontrastean oinarritzen dira, energia gutxiago kontsumituz. Izan ere, erloju digitalek bateria bat behar dute, elektrizitatea. Kuartzo kristala mugiarazteko, zein pantaila argitzeko. Berandu egin zait, hurrengo astean gehiago!